independentziaren bidean aspaldi elkar hartua, aspaldi elkar hartua. Ez dago goirik, ez dago berik, da Salvadorren kantua. Iritsi da momentua, Nafarroa zen ta izango da Euskaldunon estatua. Denok batera lortuko dugu Euskal Herri askatua, Euskal Herri askatua. Bai, beraz, Gernikarekin konexio arazoak ditugu, Isabel Etxeberria dugu. Mila bosteun tamabian gertatu zen Nafarroako konkista. Nafarroa indarrez hartu zuten, bai. Odola isuriaraziz, biziak ondatuz, askatasuna urratuz eta menpekotasuna ezagiz. Egoak moztu zizkioten arrano zaharari. Nafarroa euskal ikur garrantzitsua da. Horregatik desegin zuten Nafar estatua. Horregatik Nafarroa eta beste euskal lurraldeak bereitzi nahi dituzte. Horregatik izkutsatzen digute Baigorri Nafarroa dela. Base Nafarroa Nafarroa dela, indarrez zatitutako Nafarroaren zati eder bat. Gure herria zatituz, gure bihotzak erdibitu nahi izan dituzte. Mugak eraiki, bazterrak nahastu, anai arreben arteko lehiak sortu. Baina Gernikan ala Baigorrin, Tuteran ala Balmaseran, Maulen ala Oionen, Donostian ala Lizarran, bat da gure herria, Euskal Herria. Eta duela 74 urte, indarrez ezabatu nahi izan zuten ere, gure herriaren beste ikur bat, Gernika. Espainiar eta alemandar fasistak elkarlotuta, gure herriaren taupala etenarazi nahi izan zuten. Hondamendia ekarriz, herria txikituz. Gernika, arbolaren herria, Euskaldunon askatasunaren ikurra deusestatu nahi izan zuten, gorroto handiz. Sarraskiaren eta heriotzaren bidez beldurra eta etxipena sartu nahi izan zuten Euskal Herriaren harimaren barru-barruraino. Ez dugu Gernika antzi, ez dugu Nafarroako konkista antzi, ez ditugu inoiz antziko. Oroitzen ez duen herria hilik dagoelako. Eta gu bizirik gaude. Iragana gogora ekarri nahi izan dugu. Baina etorkizuna zaritzeko gaudegu hemen. Oroitzapenetik haratago, ilusioaz hitz egin nahi dugu. Iragana ezin dugu aldatu, etorkizuna bai. Badakigu zer den iragana, menpekotasuna, inposaketa, gerlak, gatazkak, sufrimendua, askatasunik eza. Gibelean utzi nahi dugu hori dena. Eta Euskal Herrian irekitzen ari den une ilusionagarri eta itxaropentsu honetan, hauxe da gure aldarrikapena. Argi berdea independentziari. Euskal Herria, Euskal Nazioa, aitortu eta errespetatu. Euskal Herritarrok gure herriaren etorkizuna libreki erabakitzeko dugun eskubidea aitortu eta errespetatu. Eta joko demokratiko garbila, proiektu politiko guztiek independentziaren abarne, baldintza berdinetan defendatu eta gauzatzeko aukera izan dezaten.
Argi berdea independentziari, argi berdea demokraziari. Guk ez dugu deus ere inposatu nahi. Gu prest gaude Euskal Herritarren gehiengoak era libre eta demokratikoan adierazitakoa onartzeko. Eta horregatik, jazko galdera berbera egiten digu Paris eta Madrilgo agintariei. Prest zaudete Euskal Herritarrok libreki hartutako erabakia onartzeko, edo zein erabaki onartzeko, independentzia izan da ere, jaz ez ziguten erantzun, eta seguraski aurten ere erantzunik gabe geldituko gara. Erantzunik gabe, baina ez erantzunaren zain. Urratsak emateko ordua da. Bukatu da zeroari begira bizitzeko tenorea. Bukatu da mirakuluren zain egoteko garaia. Gu gara etorkizuna. Guk idatzi behar dugu gure historia. Espainiar eta frantziar nazionalistek argi erakutsi digute beraiek bat egiteko gai direla gure herriaren kontra, beren egitasmoak inposatzeko. Eta gu, gai gara gure indarrak biltzeko, bat egiteko, prest gaude bidea elkarrekin egiteko, independentistak sarea osatzen dugun kideok abiatu gara. Bidea egiten ari gara jananik, independentziarako sarea josten ari gara. Kolore guztietako independentistak elkartu eta auzolan erraldoia antolatzen ari gara. Independentziarako mugimendu herritarra indartzen ari gara. Argi berdea gure herriari, argi berdea askatasunari, argi berdea independentziari. Nire mintzaldia bukatzeko, datorren urteko aberrigunera begira jarriko gara. 2012 urte hain berezi eta garrantzitsuko aberrigunaren ekitaldi nagusia Iruñean izango da. 2011 eta 2012. Gernikatik eta Baigorritik Iruñera. Gure askatasunaren ikurra den Gernikatik, Nafar lurralde batasunaren ikurralde eta Baigorritik Iruñera. Nafarroako, Erresumako eta Euskal Herriko hiribururat. Izan ere, konkistak eta bombardaketek aintzat harturik gure herriaren bizitzeko grina azpimarratu behar dugu. 1512ko konkistaren ondotik, Nafarroako estatuak jarraitu zuen, non eta hemen, Base Nafarroan, 1620 urtean, Frantziar Erresumarekin indarrez batu zuten arte. Frantses irautzak gure eskubideak urratu bazituen ere, bizirik iraun dugu, eta bizirik iritsi gara 21. mendera. 2012ak izugarrizko aukera eta erronka eskaintzen digu independentziaren inguruko eztabaida pizteko, Euskal Estatutuaren aldeko lana areagotzeko eta Euskal Herriaren independentziaren aldeko jarduerak munduko bazter guztietarat edatzeko. Aberrigunaren lekukoa Iruñeari pasatzen diogu beraz. Eta berriro ere, abertzale guztiok, kolore guztietako independentistok, aniztasunean, elkarturik aberriguna ospatzeko konpromisoa hartzen dugu. Alderdikerien gainetik, aberri eguna abertzale guztion eguna da. Abertzale guztiok elkarturik ospatzeko eguna, aberriaren eguna, independentziaren eguna. Badugu zer egin, badugu ilusioa, badugu gogoa, eta muga guztien gainetik, sasi guztien gainetik, aurrera jarraituko dugu gure herria aske izan arte. Gora Baigorri, gora Nafarroa, gora Euskal Herria! Independentzia hauturik hoberena dela.
Errena dugu alaber, pausoz pauso joan behar dugula. Gure herriaren berezitasunak aitortuz eta errespetatuz. Erritmo ezberdinak kondutan hartuz. Baigorri ez da Lekeitio, ez da Tutera, ez da Usurbil. Maule ez da Bilbo. Baiona ez da Markina. Gure herriko herrialdeak, eskualdeak, herriak, hamika euskal herri badauzkagu euskal herriaren barnean. Eta euskal herria maite dugunek, hainiztasun hau behar bezala ezagutu eta errespetatu behar dugu. Gibilean dago zorionez, abertzaleek gure herria behar bezala ezagutzen ez kinuen garraia. Hegaldatu nahi dugunek, oinak lurrean jarri behar ditugu. Jauzi egiteko oinak lurrean ezarri behar baitira lehenik. Baina independentziarako arrazoiak denenak dira. Ez soilik euskaldun batzuenak, ez bakarrik eskualde batzuetakoak. Independentzia euskal herritar guziek behar dugu. Independentzia herrialde eta soko guzietako eskualdunendako hauturik hoberena baita. Bakotxa bere erritmoan, biztanda, baina ororen buru denak batera, denen erronka baita, abertzale guzien helburua. Baigorrin gaude, bizi ofizialik ez duen eskualerian. Frantses errepublikak ez du eskual nazioa onartzen. Ofizialki ez dira deus. Hego mendebaleko frantsesak baizik. Pirene Atlantikoetako bai biztanleak, bertzerik ez. Turismorako eta kolore guztietako polizen eta jendartearen kontrolerako giltzaperatu duten errepublikako zati txiki bat, bertzerik ez. Eta guk ezetz diogu egoera honi. Diogu ez dugula bertze neoren menpe bizi nahi. Diogu gure autura bizi nahi dugula. Libre, euskaraz, gure kulturaria txikituz, gure lurra babestuz, gure ekonomia sustatuz. Diogu munduko bertzeekin harreman justu eta onak izanez nahi dugula bizi, baina gure nahitaz, ez bertze batzuek inposatu digutelako. Erabaki nahi dugu. Zoin izanen den gure geroa, guk deliberatu behar dugu. Hori da nazio bat izatea. Hori da libre bizitzea. Hori da independentzia. Independentzia zeren, bai Parisek, bai Madrilek, frogatu baitaukute, gu, Euskaldunen deusestatzea, Euskal Herriaren deusestatzea dela heien helburu bakarra. Baiko mintzatu nahi dugu gaurkoan, baina ardura, baiko izateko ezetza botatzen jakin behar da. Ezetz eraiten diogu menpekotasunari. Eta ezetz eranen diogu ere abertzaleen zatiketari. Guk ez dugu abertzaleen arteko lehiarik nahi. Guk ez dugu liskarik nahi. Guk ez ditugu indarrak gure arteko hikabiketan galdu nahi. Gure indar guziak behar ditugu. Ez baitaude sobera. Zatiketa esaien onerako da. Eta guretako etxekalte.
independentziaren bidean urratsak emaiteko, edo nahi izan ez gero eskolegia herri gisa bizi ahal izateko, eskolegia maite dugunen elkarlana beharrezkoa dugu. Abertzale guztien indar biltzearen alde deialdi argi eta zuzena gaur luzatu nahi dugu. Alderdikeri guztiak bazterrerak utziz, independentista guztien batzearen alde. BPL-ko artzain ospetsua, Salvador. Salvadorek Nafarroari jarritako bertsoak dira. Denak ez dituko aipatuko, baina bai honako hauek. Ene sortzeko agerietan ni naiz basena bastarra. Titulu horrek lehen hitzean galtzen du bere indarra. Ni beheretak zenako deitu, nire bai naiz orotara. Goita beherik ez da eretzat, Nafarroa da bakarrik. Kantatzen duen herria gara, eta gaurkoan kantu zemanen diogu bukaera ekitaldiari. Nafarroa, Salvador, Baigorri, Nafarroaren eguna, Aberri eguna, gehitu Xabierlete eta zer falta da. Jakina, Salvadorren eriutzan kantatuz bukatuko dugu. Gurekin, Amaia Suspeiruz kantaria. Txaloak beretako! Orotan bihotzera poesiaren egoek, sentimenduzko bertsoek antzalatzen zutena. Plazetako kantari bakardadez josia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Libratuen kanta, lotura guztietatik, gorpuzaren mendetatik, aske senditu nahirik, azkenak sauela, bertsorik sakonena, inoiz esan ezin diren, estalitako egien, oiurik bortitzena, bortitzena. Iesetan joan izana, nunaga, zerlarretan, urepeleko azaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan izana.
Eta bukatzeko Kiki Bordatxo. Eta bukatzeko Gora berri eguna! Gora independentzia!